Gertakizun historikoi aurpegiak jartzen diozunean, bizi zutena sentitzen duzu. Beldurrak nola isialarazi zituen pertsona asko. Guri ere gertatzen zaigu. Beldurrak besteek guta zer pentsatzen duten, guk gure buruaz ere zer pentsatzen dugun eragiten digute. Eta Agirre lehendakariak eta Gerra Zibilako erresistentzian egon ziren eredua oso garrantzitsua izan da guretzako. Injustiziari ez esateko era asko daude. Gerra Zibila eta gerra ostean bizi izandakoek guk ez dugu bizi. Baina nolabait agur esan behar izan diegu gure senidei eta beste herrialde batera joan behar izan dute, bizitza aurrera ateratzeko. Gerra ostean hainbat euskal familiei gertatu zitzaien bezala. Gu etorkizuna gara, eta gertatutakoa berriro gertatu ez daiten borrokatu, aldatu eta aurrera egin nahi dugu. Eta ez ezer gertatu ez balitz bezala egin. Biolentziak ez dauka irtenbiderik. Komunikazioa da oinarria eta elkar ulertu behar dugu. Gure esku dago etorkizuna ezberdina izatea. Akats berdinak ez errepikatzeko, gertakariak ondo ezagutu behar ditugu. Gu aniztasun kurrikularreko ikasleak gara. Guk gizarte plurala errepresentatzen dugu. Eta guztiei erakutsi nahi diegu, guk ere gizarteari asko eskaini ahal diogula. Baita onerako aldatu ere, hobeagoa egin. Besteekiko aurreritziak apurtu nahi ditugu proiektu hau aurrera eramanez.